Bueno, orduan, dako, test bat. Test bat egin behar dugu, 50 galdera dituena, eta ezin da itxi bat erantzun barik. Danak erantzun behar dira. Ondo daudenak, puntu bat batzen da, eta txartu daudenak, puntu erdi kentzen da. Bale? Egoerak ikusten dugu ondo, ez? Zenba galdera dauz? 50. Bai? X gehi berdin 50. Ondo daudenak, gehi txartu daudenak, izango dira danak. Bal. X gehi berdin 50. Izan da X ondo daudenak. Eta Y txartu daudenak. Bale. Eta orain, zen ateratzen dugun nota? X daudenak, bider balio dutena, zenba balio dute? Bat, beraz, X. Eta txartu daudenak, egiten da benana, kendu. Ken, 0,5, I. Hauze, emon behar dau, 24,5. Zuk, imagina, nik indotena, 40 ondo erantzun, eta 10 txarto. Nik ze puntuazioetara dut. 40 ondo egitea itxik, 40 puntu. Eta 10 txarto egitea itik, 5 puntu kendu. Ze, bakoitzeko 0,5 kentzen diat. Bakoitzeko 0,5 kenduta, I txarto, beraz 0,5 bideri. Ba, iria zenbat txarto, zenbat egin ditun txarto. Eta X zenbat egin ditugun ondo. Bale? Listo? Amen. Ze metoda beko dugu? Gatu, amen, laburketa egiteko adibidez. Piskat, bizta lantzerren. Laburketa egiten baduzue, ziur joko duzuela, bekuari ikurra aldatzen. Edo goikuari, berdindoz. Bai? Eta, geratuko dira, zenbaki amartarrak. Bekua, bidetzen badugu bider bi, hemen geratzen da 2x, hemen minus I, eta hemen desagertzen da bebai zenbaki amartarra. Bai? Uzmaltza bien? Bekua bider bi eginez, hemen minus bat geratzen da, goikuarekin desagertzeko, eta hemen geratzen da 49. Zifra martarrak desagertzen dira. Bai, dinot, baina sarritan, pizkat egonda pentsaten, igual izango duzu lortu metodo biago bat. Bale? Bai? Bueno, denaen, erabiliko dugu barrenketa metodo. Pa, joder. Zein askatuko dugu bietan? Solte dagoenez bietan X, hobeto X. Bale? Bueno, X goian, zema da? 50 keni. Eta behian, X, 24,5, ken, edo gehi, 0,5 ti. Bat inaldu zipine, bai. Taruan, 0,5 eta bat biren gauza bera darako. Tarun, bi hauek bardindu. 50 keni, berdin, 24,5, gehi, 0,5 I. Iak, alde batetik bestera pasa, saiatu beti pasatzen positibo geratzen den lekura, eta oran zenbaki negatibokin ez sari ebili behar. Minus denez hemen, bestaldera pasatzen badugu, plus geratzen denez, eta hau, onak enten, bai? 50, ken, 24,5, 0,5 I, gehi I. 50 ken 24,5, geratzen da? Zenbat? Hau, ken hau, geratzen da? 25,5. Berdin zenbati? 1,5. Orduan, I, izango da, 25,5, zati 1,5. Hau da? 17. 16? 17, 16 ez?
Amazazpi, ze bider bostea zamaitzeko amazazpi. I amazazpi da. Edozein hartu, hombre, errezena zein izango zen. Goikua, ez? Beraz, hau ze hona ekarri, eta X atara. X berdin, 50 ken amazazpi, berdin? Horren, 33 erantzun ondo entugu eta amazazpi txarto. Bale? Bai, batzeko hori bai.